Bada denbora ea Euskal Herria Bilduk konpartitzen ari dela gure herriarekin, sektore ezberdinekin eta bere kidegoarekin munduaren hausnarketa struktural bat. Horretan faktore asko jartzen ditugu mahai gainean, baina besteak beste ultraeskuindarren eta neofaszismoaren gorakada aipatu egiten dugu hizkilarriz. Testu inguru horretan, gure ustez, Europan, bederen, beste toki batzuetan ere bai, burujabetzaren inguruko eztabaida ultraeskuindarrek lapurtu, bahitu eta manipulatu egiten dute. Ultraeskuindarrentzat, burujabetza eskluyentea da, homofoboa da, misoginoa da eta arrazista da. Ultraeskuindarrentzat, burujabetza elite ekonomikoak babesteko tresna bat da. Aldiz, esker soberanistek, eta esker soberanistek dira gehien, azkunde gehien duten indarrek Europan, esker soberanistak, Irlandan, Katalunian, Euskal Herrian, Galizan, eta bar, beste erabatetara ulertzen dugu burujabetza. Zer da burujabetza guretzat? Gauza oso simple bat. Nork, zer, erabakitzen du, eta nola erabakitzen du. Eta guk, Euskaldun bezala, herri guztiek bezala, dena erabaki nahi dugu Euskal Herrian, Euskal Herrian lan eta bizi diren guztien artean. Eta hori da burujabetza guretzat. Uste dugulako horrek ahalbideratu egiten dituela ultraeskuindarren parean beste politika aurrerakoi batzuk egiteko aukera. Gurea ez da homofoboa, gurea ez da misoginoa, gurea ez da arrazista. Gurea da Euskal Herri progresista, aurrerakoi, justua, berdintzalea, feminista eta bar eraikitzea. Eta horretarako nahi dugu guk burujabetza. Kontestu honetan, Nicola Sturgeonek erabaki du eta proposatu du datorren urterako erreferendum bat egitea Eskozian, bigarrena izango zena. Eta horrek esan nahi du, eskoziarrek aukera izango dutela, erabakitzeko zenmotatako harremana nahi duten Britania Handiarekin eta zenmotatako harremana nahiko duten beste munduko herri guztiekin. Ariketa demokratiko bada, serenidade osoz planteatzen dena, proposamen eraikitzailea da eta hitza eta erabakia herriari ematen diona. Batzuk pentsatzen badute ere hori ez dela bide egokia, autodeterminazio eskubidea eta burujabetzaren eztabaida modan dago, munduan eta Europan. Eta euskaldunak ere errebindikatzen dugu, adin nahikoa daukagula, energia intelektual nahikoak ditugula, energia ekonomiko nahikoak ditugula eta sozialak ditugula, guk ere ariketa hori egiteko. Noiz, mandato demokratikoa daukagunean hori egiteko. Orduan guk, zoriondu egiten gera, Eskoziak egindako urrats honetaz. Europan, autodeterminazio eskubidearen ariketak modan daude. Historiaren bidearen norabidean dihoazte. Katalunian, Irlandan, Eskozian, Euskal Herrian, Galizia, Faroe Irletan, eta bat. Horregaitik, euskaldunak asteburu honetan, besteak beste, Pirinoetara joko dugu, Pirinoak argitzeko, errebindikazio hori erreklamatzeko. Ambizio independentista guztiarekin. Eta hortaz, deia egiten diogu mundu guztiari parte hartzeko. Euskaldunak eta katalanak Pirinoak hartuko ditugu esateko, guk ere ariketa hori egin nahi dugula. Eta egin nahi dugula serenitate osoz, inongo iskanbilarik gabe, baina guk eskubidea daukagula nazio garenok hori egiteko. Zertarako beste Euskal Herria bat eraikitzeko. Euskal Herria zoriontsuagoa, Euskal Herria justuagoa, Euskal Herria berdintzaleagoa, Euskal Herria feministagoa, antirrazistagoa, antifasistagoa, eta nolabait ere oinarri sozial aurrerakoiak plantatuko dituena etorkizunari begira. Horregatik pozik gaude, historiaren haizeak autodeterminazio oruntz eramaten ditu herriak. Eta historiaren kontra daudenak dira hori ukatu edo hori zapuztu nahi dutenenak. Orduan guk oso lasai gaude eta serenitate oso esaten duguna da, Pirinoetan egongo era ambizio guztiarekin eta herriek badugula autodeterminatzeko eskubidea.